Posta bidez bozkatu nahi duzu eta ez dakizu nola? Lasai, ez da horren zaia. Maiatzaren amabosta baino lehen, edozein postetxetan inprimaki askatu, bete eta entregatu. Edozeinetan? Bai, edozeinetan. Beharko duzun bakarra nortasun agiria izango da, ez haztu? Maiatzaren bostetik emesortzira, etxean jasoko duzu dokumentazio guztia. Etxean ez posta bulegoan ere jaso dezakezu. Zer jasoko dut? Oso simplea da, botoa emateko gutuna zala, zerrenda guztien paperak, erroldako ziurtagiria eta bidalketa egiteko gutuna zala. Maiatzaren hogeita bia baino lehen, zure botoa edo zein postetxera eraman eta ziurtatu. Doakoa alda. Bai, doakoa da. Gogoratu, bozkatu nahi duzunaren paperaz gain, erroldako ziurtagiria ere sartu barduzula gutuna zalean. Hori zen guztia? Bai, horren simplea da.